Zaintzaren eremu hori dalako emakumeoi gehien desjabetzen zaigun esparrua. Hori da, ez? Nolabait azkeneko urtetan Euskal Herriko mugimendu feministak egin duen aldarrikapen bat. Gaur egun dakagun antolaketa bidegabeari aurre egiteko. Dudari gabe, aigea eskatzen administrazio publikoak hartzea dagokion ardura, bai? Hortaz ez dugu esaten, komunitate arduratukoa gauza batzutaz eta zuek beste batzutaz, ez gea aitziten harri hortaz. Baizik eta honek eskatzen dula prozesu bat non artikulatuko dan ehun soziala utziko degun ere neurri handi baten merkatu pribatu hori kanpoan, bai guk ez ditugu nahi aliantza publiko-pribatuak, nahi dugu aliantza publiko-komunitario bat, ez? Orduan, pixka bat hortik digo. Tokiko politiketan eragin nahian, orduan herrietan aigea lanean, egin ditugu diagnostikoak egoera zehatza eta kokatua ezagutzeko, eta egia esan oso aberasgarria da jakitea nola da antolatzen dian, eta ze baliabide dauden herrietan, eta gero artikulatzea ere eremu bat, oain arte ez deguna asko atenditu, ez? Zaintzaileei gana ez gea jun, galdetzera ezer. Inoiz. Eta gero guk artikulatzea ditugu diagnostiko horietatik prozesuak, aldan neurrian prozesu parte hartzaileak, eta adosteko nondik nahi duen komunitate horrek, nondik nahi duen hasi, eta udaletxe horrek, nondik nahi duen hasi gauzak aldatzeko. Eta guk identifikatu ditugu, bost eragin eremu iruditzen zaiguna diala, izan daitezkela aldaketarako. Bata da, arkitektura bat osatzea, egiturak osatzea, ze gaur ez daude udaletxetan, zaintza maila o zaintzaren ez dakitzer, ez? Gero, zaintzaien lan eta bizi baldintzak hobetzeko prozesuak aktibatzea, guneak sortzea, hor daude padroiari buruz hitz egitea, hor dago etxebizitzari buruz hitz egitea, gauza pila daude lantzeko, noski daude ere hitzarmen kolektiboetan eragitea, etxetxeko laguntza zerbitzuko lizitazioak zeinen gana zuzentzen ditugun berpentsatzea, hirugarren eremua da artikulazio komunitarioa, orduan hemen garrantzitsua iruditzen zaigu egitea herriko mapa bat, zein gauden, zer nahi dugun, nola saretu gaitezten komunitate hori indartzeko prozesuak aktibatzea. Laugarrena izango litzake arreta ereduari buelta bat ematea eta zerbitzuak hobetzea, ze badaude zerbitzu batzu, baina horien ikuspegia aldatu behar da. Eta azkenekoa izango litzake lotua pixka lurraldearekin, hirigintzarekin, pixka zaintzen duten lurraldeak, zaintzen duten guneak sortzeko prozesuak martxan jartzea. Eta horretan gabiltza hola más o menos lanean gu, mantxua da, poliki, oso txikitik, kompetentziak ere dialako mugatuak, edo aukerak ere sortzen jun behar dira.